ikusi dugu surfean oso garrantzitsua dela oreka eta ikusi dugu oso ondo moldatzen zarela, baina zer moduzko oreka daukazu itsasotik kanpo? Ai, Nik ezagun nuke oso ona. Ez Ona. dakit ze proba jarriko Arizu? dira zuten, baina... nik oso txarrane. Bueno, orduan, divertigarriagoa orduan. Ane. Bai. Bueno, mutilak, zer prest, ja outfita badekogu. Bai, jarri diguzko outfita, hori bai. Zer gogoak? Gogoak hor daude, hor daude, etxera joateko. Bueno, begira, lehenengoa da. Ka! Ane, a ber. Hartu lekua. Venga. Las. Baina hanka, igau bertazu, gora. Eka, una leche. Berbito, zure txanda. A ber, Vitor, a ber, Orduan Sofia. da. Vuelta. Ka! Hanka gora, Hanka? equilibrio. Nahiko ondo. Oso, egingo dugu guztia batera. Venga. Ausartuko zarete, guztia, Venga. pauso guztia, kalaska, guztia, eta pose final. Let's go, kalaska. Bagaude prest. Gaude prest. Bagaude, Va, venga, goazen. energiarekin, A full. Iru, bi, bat, akzion. Ka! Ka! Eta pose final! Ai, hasi barrike! Bai. Ai, ama! Bueno, zer, ondo ez da, nila Oso ondo. zerditan. Ane, ni etxera joateko presnagoia, zer ditan, lasai. Oain erronka ni botatzei zuet. A ver, Nahet, zuek nerekin surfeatzea etortzea, eta berlortze zuen surfeatzea. bai. Bai, apuntatuta. Han hartzen dugu. Irakasun Bai, nago bai, ez, bai. hori seguro.